Bueno, bota pelota hori. Urrutiotik, kiston hamer dioteta. Piskat urruti. Igual autobusan junbertzeate pilata. Amara mutualidades, ikusiko zue. Txoin, Piskat urrutio. Baldaka GPS-ia pelota, gero igual bila junberko zeateta. Baldaka txipa, venga, Bota! Josoka, hemen da pelota ez dakit. Desastre, igual mundu de vuelta mandi jo. Igual hori izango. Zukaldea, guazen zukaldea eta gero geokua. Kaixo lagunak eta opa Amane eta opa Maialen ongi etorri zer moduz. Ondo eskatu. Hemen, zemuz, estilo ona, zemuz eman diot. Raspao, no? Ondo. Bueno. Estiloa ondo. Eman gaizki, baina estilua... Estiloa nabalida... Bueno, jungo geha garatzen, gero ingo dugu entrenamentu txiki ba, bale? Bueno, ikusiko zue, hemen bate bizkorreko hori joko taldea da, softball talde bat. Bagizu zer dan? Guantxe ikusiko dugu. Beisbolen antzeko, baina ez da bate berdina, ez da? Ez. Ikusiko zue. Eta zukalden zemuz moldatzen zate, bikote? Ni gaizki. Gaizki? Ondo. Ondo? Danon artean zehose ingo dugu, bale? Ikusiko zue, ingo deuna da eundoko sandwicha, earki beteta, gio finger batzuk gaztanak, eta krematxo bat lagungarri, eta aldi berian, kirol hau ezautu. Bueno, lagunak eta bikote garatuko izuet pausu, nondik noa biliko gehan, errezeta egiteko garaian, bale? Ingo deu sandwich bat, ikusiko zuen agola mostuko deu, bi xerra eharrako gilanak, eta ingo deuna da, goiasko, hauntz gazta, eta hemen aranpasakin. Nola ingo deu? Lehen da bizingo deuna da, goiaskoa xerretanin, eta ontzen jarriko deu. Ontzen jarriko deu, hemen da gau, siapia, estilla, soja, eta baratuia txikitita botako deu, eta horrutziko deu, 15-20 minutu, eta gero prejituko ditugu, sandwichan sartzeko. Baina sandwichan sartzeko ere bai, hemen ingo deuna da, tomate, aguakate, martorri jakin, olio eta gatzakin, guakamole bat prestatuko deu, ogilan emango jau bi aldetan, baitare hauntz gazta jarriko jau, igual sartaian pasata, membrillo pixkat, eta gero, aran pasak ere bai. Vale? Hola, zerbait gozuak, hasi gozu egingo dugu, sandwich bat eharra. Eta horrei lagungarri, ingoizki hau, finger batzuk gaztanak. Ingo duguna da patata egozi ostian, zanpatuko dugu sardezkakin, arrautza, piperrautza, gazta raiatua sartuko jau, eta hemen dakau harto irina. Dena naztuko dugu, masatxo bat ingo dugu, eta ikusiko dugu, piskalo itxua balin badao, eskuki nola txoizitu batzuk ingo ditugu, eta labian bukatuko ditugu iten. Eta gero, hori laguntzeko, hemen, ingo deuna da krema bat gaztana. Hemen dakau gurina, esnia, jarriko deu zutan, gazta bertan urtuko deu, eta gero hor harto irinakine pixka lodituko deu. Eta hori izangoa, gure sandwichan lagungarria. Ados? Bueno, txerrik itxarrak hasiko gea, A ber, zerrekin jarriko zate? A ber, patata zuritzen bai, ez da? Amane? Vale. Venga, patatak hartu, zuritu, eta gero errexago egosteko laukitan ingo dugu, bale? Osea, osua hartzen badeu, desente itxoin behar dugu. Eta hola, pusketetan iten badeu, 10 minutuan listu azkau. Eta bestalde, guakamolekin jarriko zean? Bai. Venga, txerrik itxarraka. Proesi gabe hartu, hemen dakazu aguakatia, hemen tomatia, eta mongo izutena da, ontzitxo bat, ni uste hemen sartuko zaizula. Vale, oso ondo. Vale, itzein da, jakin imierdu noleitan deportea, ez jarri buru belarri horre, hainbeste, vale? Ez, jarraitu lanene bai, jarraitu. Bueno, kontatu iguzue, softball, hori joko... Bate bizkorrak taldea. Bate bizkorra taldeko softballa jolazte zuen. Zer da zehazki softballa? Zertan datza? Softballa igual, beisbolan antzekoa esan... Jendea ulertzeko, ez da? Bai, beisbola telebistan ikusten da eta guztiok ezaguna daukagu, baina softballa pixkat ezberdina da. Helburua berdina daukate, bi taldeak puntuak lortzea da helburua, baina softballean pilota ezberdinagoa da,
zelaia txikiagoa, joko azkarragoa, eta bueno, jaurtitzaileak beisbolean goitik bera botatzen du pilota, baina softballean zirkulu bat egiten duela besoakin pilota botatzeko. Bai, orduan, arauak antzekoak dira, baina jokatzeko modua pixkat ezberdina. Vale. Eta zenbat kide jolasten du hor adibidez? Bueno, zer da, beisbolian bezala, hemen dago batiakin da ona eta hori geho hemen borobila da, horrela? Kantxa berdina da? Bai, zirkulu laurdena da horrelako. Nola? Zirkulu laurdeneko zelaia. Zirkulu laurdena, bale. Zenbat kide zaudete eta nola kokatuta zaudete zelaian? Ba, guztira geha behatzi, Bai? eta defensan adibidez jartzea, bueno, zuk esan dezun forma hortan, badago, lauki bat, lau basekin osatuta. Bai. Eta orduan, pues dago bat lehenengo basian, gero bestia lehenengo basia da. Bale, basia ditzen duzuek gune hori eta korrika iritsi behatzeana, ez da? Bale, bale. Eta egon zan, lehenengo basian bat, Bai. lehenengoan eta bigarren tartian bestia bat, gero bigarrengoan da hirugarrengoan tartian beste bat, eta gero, hola, bukarakoan atzian, joman atzian, Bai. beste bat. Joma, zerri ditu Bai, joma hori? joma da, Bai, etxea deitzen da, normalen. Vale. Joma da ingeleraz. Ados. Eta hori da, base hori zapaltzerakoan puntu bat lortzen duzu. Ados. Orduan, helburua da base hori zapaltzea. Eta horretarako beste base guztiak zapaldu behar dituzu. Eta inbiarrezu pelota bota, beisbolen bezala, eta pelota bila dijoazten bitartean, buelta guztia Bai. inbiarrezu, ez da? Eta iristen basea puntua egiten dezu. Hori da, Vale, hori da. vale. Jaurtitzaileak pilota bota, eta zuk hori batearekin pilota jotzen saiatu behar zera, eta lau baseak zapaldu. Pelota, zeatik arrezu bi pelota, bat handia da beste txika, guk desberdintasuna ikasteko? Bai, Vale. Txikilla ez da erabiltzen hor, beisbolekoa da txikilla. bai, hori txikiagoa da. Eta zergatik da ondillo? Hola dalako, o... Bai, horrela arauak direlako. Bai. Pixuare ikusi eta hartu tenen pixu desente dakala, ez da? Bai, askoz pisutxoagoa da. Astuna da, bai. Eta bueno, orduan, behatzi jolaste zuen, behatzin kontra pentsatzen dut, ez da? bai. Zenbat irauteu, nola azten da, noiz bukatzen da? Ez dakit pelotan bezala, hogeita bire iztereanian, o denbora bada eta denbora azten barruan inbir da, o... Ez, showballan baitugu 7 inning deitzen da ingeleraz, 7 sarrera dira. Orduan 7 aukera atakatzeko eta defendatzeko. Orduan sarrera bakoitzean talde batek atakatze egiten du eta besteak defendatu. Atakatzailea da batea eta pilota Batia dakana eta defendatzea da, botatzeuna, bueno, barkatu hola, bola Hori da. botatzeuna, eta, vale. Eta kanporatuak lortu behar dituzte defentsakoak. Orduan, 3 kanporatu lortzen dituzunean, aldatu egiten da. Vale. Eta defentsatzen da onak Orduan atakatzen da ona bakarrik galditu puntuakin, bestiak babestu inbiar ditu puntuak, ez da? Hori da. Orduan, esan deusen bademora irauteun, o nola dijoan historia? Ba, gutxi gara bera partido batek, ordu terdi, 2 ordu, eta gehiago luzatze bada ja, 2 ordu terdi, hola. Orduan, ez daka denbora, ez dit joa kronometro eta noiz bukatzea orduan. 7 sarrera jokatzen ditugunean, Vale. talde batek hori besteak baino puntu gehiago lortu baitu, bukatu egiten da. Vale. Eta bestela berdinduta badago, beste sarrera bat jolasten da, beste puntu bat lortu arte. Vale. Orduan ez dago, empatikan. Ez, Tenisian bezala, zeta da belin badago, orduan berri ze bat inbiara, ez da? hori da. Vale. Baina gure ezberdintasuna puntu batekoa da, ez tenisan bezala Bi bikoa. puntu, vale. Batekin balin badago desberdintasuna, aurrea. Hori da. Joseba, laukiak nola nahi duzu? Bai, bueno, guain, hauek endu hemen, organikoa bota horrea, vale? Bai. Masalak. Eta hori, Baukazu kutxara. bai, goiara bat emango izutu, oso Eske, ondo. Goiara bat, errazagoa da. eta gero egiteko. sarrezka eta ja zanpatzen juteko, Hori. vale? Hau nahi zuetxea eman txintxilikatuta azteko? Eskerrik Hemen asko. utziko dugu. Oso ondo. Eta hau, ez dakit, hala egin adibidez, Bai, gero injozu erditikan, eta horrela xe moztu, vale? vale. Adibidez. Vale, hau listo, oso ondo. Bueno, eta, kirol hau, noiz ezagutu duzu, noiz iritsi da hori joa? Betidanik aldao hemen? O noiztik handao? Taldea 92an sortu zen. Jo, bai, ni jaio baino lehen nuo, betidanik. Bai, Alegia, eta horretikan ere, softballean aritzen ziren jokalariak, beste taldeetan edo beste talde batzutan. Eta 92an horioko taldea sortu zen. Eta, bueno, gu pixkat gazteagoak gara. Ni 14an hasi nintzen Orion jolasten. Vale. Eta ni 2018. 2018. Eta zer da, emakumeen taldea, gizonen taldea, o gazteena, kadete, infantil, danetik handago, nola dago panorama? Oain bertan, maila altunean bakarrikan emakumea daude. Baina gero adibidez kadetia iateatzen beisbolana, hor mutiak jolastu be. Eta gero ere bai, adibidez nik juveniletan de bai jolaztet.
Bai, Bai. Eta orduan, esan dezuen bezala, horrena gaztek beisbolen jolasten du eta gero salto iten da honea, beti softbolea iritsi dan bat beisboletik pasataka dabil? Ez da gaga zertan, ez da? Ni adibidez, softbolian hasi nintzen da. Eta beisbolen ibili gabe. Oia. Bai, beste lekuetan ohikoena da beisbolean hastea, ze mutilak da nesak elkarrekin jolatzen dute, eta gero heldua zarenean edo mutilak beisbolean aritzen dira eta emakumeak softbolean. Ados. Orduan, desberdintasun dana kontatu ditugu pixkat? Osa, asuntua azpitikan botatzia, jokalaria beisbolen zen badia, behatzire bai? Bai. Bai, hori bai berdina da. Vale. Euskal Herri mailan badaude talde gehiago? Orain ez. Oain ez? Ez. Urte batzuk baino, bueno, urte batzutan hemen Donostian beste talde bat egon zen, Atletico San Sebastian taldea. Bai. Eta, bueno, hori galdu zen. Pandemia urtean nik uste, hori galdu zen, eta orain Euskal Herrian soiligu gaude. Espainiako oreko mailan bakarra gara. Euskal Herriko honena esate orduan. Bueno, bai, esan daiteke. Ondo. Bueno, eta noak jute esateo, liga, ze liga da? Zenen aurka jolasten dezu, nondik noa ibiltze zeate? Ba, jolaste du Espaini mailan, Bai. eta jolaste du, igual, Valentziko ekipo batien kontra, Madrideko kontra. Zenbat ekipo daude Espani mailan? 12 oain, ez? 12 lendabiziko mailan zaudete. Amabi. 12 lendabiziko mailan, eta adibidez, bigarrengo maila da, o hirugarrengo maila, o nola da? Ez dago beste maila. Ez dago maila ikan. Ez. Osa, maila badao, eta 12 talde zeate. Bai. Vale. Zeintzu dira potentiak, nola zaudete sailkapenan? Bueno, orain bigarrena gaude. Bigarren, Bai. aurrenengoa zein dira? Nundarrak dira? Madrilekoak dira, eta Madrilekoak. Ribas izen hau, da. Ribas da, egurra da gae, ose, Bai. mekatxila, man. Ba, nik ikusi zintuzte dan behin hori jolasten, jokatzen, han futbol zelaian, zeatikan semiak eta zekaen partida, eta zuek ondoan zenuten, eta uste dira zin zenutela, porque emozio bat hartu zenuten bukaeran, Ba, seguridad. dana motibo eta bukatu zenutela, Eta han honitzen beira egia zan, baino, enun guztiz harrapatu joku egia zan. Hombre, eski Baina, azira bueno. batian. Zaila da, Ez arau da asko erreza, ezta? ditugulako, Bai. eta oso Eta ezberdina gaina, delako. esplikatuta gero, eta ikusi, baina behin ere iritzen zet, eta ikusten jartzen zeat, ez dut, zertan egin hauek, Ja, bai. Buiaka korrika alde batea, bestea, eta, bale. Baina egia esan ikuste zan, jode, oso kainerak zeatela, eta hor, eundoko garrotia da, hola, elegila, ez da? Bai. Eta pelotan bila jun berdanian da bestia eta txokia, eta ez da la... Ez da erraza, Ez da erraza, eta fuerte hon bihar da la elegila, ez da? Oso kirol teknikoa da. Ez da hainbeste igual fisikoa hasieran, oso teknikoa da, eta, bueno, teknika garatu behar duzu ondo jokatzeko, baina, bueno, Claro, ere ondo fisikoa harrapatu, da. ondo eman, ondo jaso, Hori da, ez da? hori da. Vale. Eta zuek bikote, zein da zuen postua? Lehen esan dituzu, hor batzuk behian egoten diala, bestia gaurrago, bestia botatzen, jaurtitzen, barkatu mekatxila mar, Ba, bilok igualian jolaste du. Bai, Bai, biak atxerra gara. Katxarra, zeitu katxarrak zehazki. Ba, pitxarrak. Katxarrak itu garbitu, garajia, ez? Bai. Baitare, no? Bai. Nire katxarrak gala iteo, bintzat. Nola dago pelota jaurtitzeuna? Bai. Ba, atzian dago harteuna, oza, eskiztik. Bale, osea, hor atzen dago duen gero belloza. batiakin daona eta atzian daona jasotzeuna, ez da? Hori da. Vale. Zuk esate jozu gora bera bestia, noa Bai. bota bestiai, Hori da. Hori garrantzitsua da, ez da? Bai. Puntu de bila hartu bestiana, eta nondik ez dion ondo ematen, da, venga, ez da? Bai, ze pilota hartzen ez badeu, basetan dauden korrikalariak aurreratu daitezke. Orduan kontuan izan behar dugu hori eta... Eta nola ez azkar basue hartzen, mugitu. oza, beak fallo inda. Eta zuek ez basue hartzen, Bai, bai da. Bai, ze jaurtitzaileak pilota botatzen du. Bai. Eta bateatzaileak pilota jotzen saiatu behar da. Bai. Orduan, airean pilota hartzen baduzu, kanporatu bat lortzen duzu. Baina pilota lurra ikutzen badu, orduan... aldiak korrikatea. Bai, Bai. eta orduan hor, basetara bota behar duzu, basa zapaltzeko edo Ja, jokalaria. bota birduzu bestia, bestiak harrapatu, eta Hori jak da, hori da. izteko bidea alegia, ez Hori da? da, hori Esate da. bateako. Hori da. Vale. Eta hori, orduan zer da, pixka zuen lana horri, pixka kapitainan lana bezala da, horrekin Bai, eramateuna bueno, pixkat historia. Bai, guztela guztia ikusten dugu. Orduan, bai, nora bota, igual esan behar dugu, eta... Uga da, kalari. Bai, atezain o kapitainaren lanak, ez da dana kontrolatzeuna. Bai, Ondo. Bueno, hemen txe, guakamole ille indadakau, patatak egosten dazkau, eta hemen oliaskua ontzen da gau. Bakarra indez, zeatik bestia, ni uste horrekin bi hiru sandwichiteko nahiko dakau, bale? Orduan, ningo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea, doz? Vale. Ba, jungo gea Donostiako Loiola auzoa, bertan dago Xardeska taberna, eta bertan hamburguesein digue, guazen ikustea.
Kaixo, ni Mirani naiz, Donostian gaude, Loiola auzan eta gaur Sardeska taberna erakutsiko dizuegu. Sardeska taberna duela hilabete batzuk iriki zen, Gabrieletako irikitako negozio familiar txiki bat da, eta gogo askorekin sortu zuten, hosteleritzan daramakite urte asko lanian, eta nahi zuten espazio txiki eta eroso bat egin non hamburguesak eta koktelak funtzionatzen diren, eta hola sortu zen Sardeska. Sardeskan eskaintza azkenean platerrizarra da esmasa hamburguesa, eta hortik aparte dauzkatu denboraldiko platerrekin daukate karta murriztu bat. Gero hortaz aparte, hileko lehen ostegunetan iten dute afari dastaketa moduko bat, platerak aldatuz doa hilabetero. Pintxoak bebai baditugu eta gosariarekin ebai ibiltzen geha. Espazio hontaz aparte daukagu terraza bebai eta gero hori adin guztitako pertsonentzako egina dago. Izan daiteke gaztiak, helduak edo zein pertsona etorri daiteke. Azkenean espazio haure bai sofekin eta dana egonda jendea gustora egoteko, eroso egoteko. Ja ezagutzen dut gure proiektua eta guazen itea gure hamburguesa famatua. Bale, hemen gaude sukaldian eta hau da Koko gure sukaldaria. Oain esmasa hamburguesa prestatuko dugu. Patata frigituekin hasiko geha, beti egunean zuritzen ditugu. Hau Oklahoma esmasa hamburguesa da, alboko haragita egitik ekartzen dugu, eta asko eskatzen den hamburguesa bat da. Esmasa hamburguesa aplastatzen da eta oso modan dago azken aldi honetan, eta horregatik daukagu hemen berezitasun bezala. Haragi bola, tipula eta gazta jartzen dugu plantxan, eta dana zapaltzen dugu batera. Hamburguesa honen izena, Oklahoma esmas burguesa da, eta dator 20. hamarkadan gabezia asko zegoen bertako estatuan, beraz pentsatu zuten haragia hartzea, bertan zapaltzea eta tipularekin nahastea, eta horrekin murriztutu zuten haragi kostea. Eta bukatzeko, ogila briotxerara ere bai jartzen dugu plantxan. Ateratzen dugunean, etxeko pepinilloekin eta saltxa eta gatzarekin bukatzen dugu. Saltxa da etxeko sekretua gukin egina da, eta bertako sekretua bezala daukagu. Hamburguesa hemen daukagu, patatak bebaia prest ditugu, biak alkarrekin elkartuko ditugu ja. Daukagu bebai koktel bat, oso ongi datorrena beraren kombinazioakin, oso freskagarria da, domador de leon deitzen dana. Koktel hau whisky-jakin egiten dugu eta beste osagai askorekin osatzen da, eta zaporez garratza da, baina dultzea bebai bila kombinatzen ditu. Beno, hemen gelditzen naiz, Gabriel eta Kokorekin, eta hamburguesa hau edo beste platerren bat probatu nahi izan ezkero, hemen txegongo geha Loiolan, Sardeskan. Agur, eskerrik asko! Hau, Pabikote, eta mila esker, smash burger bat zanpatuta ze gauza erra dan, Hamburguesa zuetzaizu gustatzen, ez da? Bai. Katxiz la, hamburguesa ona gauza ona txarrak eba, baina olakuak eharra dira. Bueno, bezarka handi bat, eta jarraitu goxaten, da goxatu. Ez que dira esan, beti ez hamburguesa, gure gurasotu pentsatu jaran itxarra dala. Salda dala. Leheno ala matizun, zeratikan, ziren etorri ziren Amerikano txarroiek, eta baina gaur egun iten dian hamburguesak, ezin joiak. Ogitarteko ehar batzuk bezala. Bueno, gurean jarraitu berdu. Patata egosi zaigu hemen, eta amane, hasiko ziazu iten fingerran masatxua, bale? Vale. Fingerrak dia, palito batzuk ingoitugu, gazta eta patatanak. Hemen dakau, patata egosita, oso ondo, eta inbiarezuna da, behitu, boltxoa bota, gazta. Haidez, moztezu busketa bat, behitu, nik uste hau nahiko kosula horrelaxe, eta honi arzalak entze jo, eta honekin soberan dakazu, bale? Ingozuna da, hartu hause, eta dena raiatu, azala iritsi arte. Eta gero azala ez, eta bihatzak ere raiatu, bale? Hori horra hause utzi. Arrautza botako jozu bertara, botako jozu gero harto irina, piperrautza dana ez dio botako, pixka botako jau, bale? Eta bai botako zu dana, hemen dakazun patata, bale? Venga, hoi zure kontu. Tasun martorria emango izut, eta ingozuna da bukatu guakamolia, bale? Gatzare bai emango izut pixkat, eta puntuan jarriko dugu. Eta ni bitarten jungo naizena da, ogila moztuta xigortzen, eta gaztan krema hau prestatzen. Bale, ba. Bueno, hori joan, nik usin izue, futbol zelaien entrenatzen zu, ez da? Bai. Erreka onduan, ez da?
Bai. Beti antxe. Bai. Bai. Bueno, eta gero deka euriaite bau tunel bat, bueno, hor onduan, baiz pare, eta hortxe. Nola tunela. Bai, da Leku lokal txiki, itxia, bai, bai. lokal txiki bat bezala, Bai. eta dekau, sariak indola prestauta, Bai. eta euriaite bau horra jaiste da. Eta pelotazua sarea botatzen da, ole bitzizate, Bai. o... Vale. Eta, hastian zema biher entrenatzen zuen, no zer zatetan, agori jotarrak, azkenien Euskal Herrian bakarri izan da, ze Euskal Herri guztitik gote zate, o nola zeate Eta taldea? leku gehietatik baita. Kanpotik ebai, Bai. Nondikan, a ber. Bueno, daude lau Iruñan, no? Bai, lau gaude Iruñan eta beste bat Santanderren dago. Osa, zu Iruñan zaude. Bai. Eta hori, aste buruan etortzen gara horiora entrenatzera eta jokatzera. Eta aste burutan bakarri entrenatzen dezu orduan? Ez, aste arte eta ostegunetan Iruñan entrenatzen dugu, eta Orion, Oriokoak eta Donostiakoak. Vale, osa, Donostikoa bai hori joa juten dira, zuek Iruñan zuen gunea dakazue, Santanderrekoa zeiteu. Bueno, bere kontu entrenatu. Bere kontu. Bai, Bilbon beste bi daude. Behan, Bilbon. Vale. Normalen hori, aste buruan guztiak elkartzen gara, elkarrekin jokatzeko eta, estrategiak eta bestelakoak probatzeko. Hoi larun batian, puesta a punto, igandeako, ezta? Hori da. Bai. Nola izaten dira zuen entrenamentuak, adibidez, astegunetakoak? Zuen kabuz ibiltze zatenak, ze, gehiago erresistentzia eta hola? Normalean teknika. Bai. Oso kirol teknikoa da. Orduan fisikoa beste aldetik entrenatu behar dugu eta entrenatzeko saioetan, teknika garatu. Teknika asko garatu behar dira. Teknika aldetikan, zer da gehien garatu behar dezuena? Zertan jartzen zate hor buru belarri? Bateua gehien bat nik uste. Bai, Bai. Ze azkenian, bueno. Osa, nola bota eta nola eman, ez da? Bai. Eske nola eman oso gauza teknikoa da. Bai, ze postura berezia jarri behar dezu, gero betikan sartzen bazara, pilota airera joatzen da, eta hori oso hartzeko erraza da. Eta airien atzen baue, kambio. Hori da. Eliminauta bat. Hiru kanporaturekin kambio. Vale, osa, hiru airekin aldaketa dato. Baina pilota airen hartzea errazagoa da. Orduan saiatu bazara zuzenean ematen. zuzenean ematen. Arrastaka bota bihar dezu. Bai. Errekaino bota aldezu esekula. Bueno, nik bakarra. Bai, onda. Vale. Eta errekaino gote zeanean, vuelta txaloka gola ematezue, no? Bai. Zaila da, zaila da. Katxila, mar, onda. Bueno, eta entrenamentuak adibidez, nola entrenatzen dezue, astegunetan entrenatzaile gabe. Behaiek ez, baina zuek... Trampasko, itezue, trapiperrasko. Gure arte. Normalean lehenengo defentsa. Zea gutxi, ez da? Flexio gutxi ingoitu zue. Normalean defentsa praktikatzen dugu eta gero bateoa. Horrelako tunel txiki bat daukaguan. Zen bat bider hastian? Bi egun hastean eta normalean lauak entrenatzen dugu. Bueno, 3 edo 4 pertsona. Vale. Eta gero nola izaten da larun bateko entrenamendua, ader? Juntatzea... Zer ordutan geldatzen zeate? 10etan. Larun batero? Bai. Eta hor juntatzea guztiak. Bai, 16 dola, ez? 16 bai, 16-17. Zen badia konbokatuak? 16. Vale. Eta nola izaten dira, ez dakit azten zeate okorrika pixa diten, berotu, gero bai teknika, o... Oida. Bai, lehenengo defentsa probatzen dugu. Oi, goiara bat emango zut erdile, hola, goiara txak, laurden bate, hola, gota eta listo. Normalen hori, defentsa behiten dugu lehen biziko, eta gero bateatu. Horrela beti banatzen dugu. Normalen... Partidito txiki bat egite zuen artean, edo hori? Batzutan bai, praktikatzeko, bai. Eta bueno, hori da gure entrenatzeko modua. Normalean, astean zehar beste motatako eragiketak egin ditzakegu. Igual teknikoagoak edo motelagoak, baina gero larun batean praktikatzen dugu nola partidu modura. Bai, da. Vale. Eta, ja larun batean garbi gelditzen da, astelenian zein hasikoan jolasten, o ez da futbolen bezala hainbeste konbokatua biharra eta gero 11akua, behatzikua kasu honetan asko irautego, aldaketak eta nola iten dira? Aldaketa nahiko pila iteia partidu batean, bai. Ze azkenean, adibidez, pitxate unare bai, hau da, pelota botate unare bai, nekatu itea. Eta orduan orde bai aldaketa asko iteia, gero ere bai aldezua adibidez, imaginau, Maialenek bateatze bagu, igual aldit nahi gero bere partez korrika ateatzea, eta hola.
Nola, osea, zukaldezu bota eta bestiak horrikain? Bai, oza, horrena iritsi bertzea base batea. Vale. Eta gero ja hor, entrenadoriak aldaketa eskatzeu. Eta igual, ni sartzen naiz bere partez korrikaitea. Eta berdin du aurrenengo 5 minututan, o bestian, igual bat botatzen ona da, eta ja aurrenengo iristea, eta gero beste bat jartzen duzu. Korrika. Gero berrio beha botatzea guteko? Bai, bueno, normalean basera iristen bazara, eta igual korrika egiten pixkat motela bazara, beste bat Bixiagoa jartzen du, bixiagoa, eta bueno, beste basera iristeko helburuarekin. Hori guain, behitu sardezka bat emango izut, eta zanpatzen jun bestea dena, txirrik itxarraka. Vale? Masatxo bat bilakatu arte. Vale, hori dana dakaia, ez da? Bai, nik uste bait. Vale, bikain, hau kenduko duen paretikan, hau erraskara, vale? Igual, erdila pasako dugu beste bol batea eta bilan artian jungo zeate txikitzen, vale? Hola, askarra, ingo dugu. Ingo deuna da, behitu, bota jozu erdila honea, eta gero, zanpatu, beste sardezka bat, eta hola bilan artian ingo dugu, triki. Batata bihundu altzaigu. Bai, bueno, pixka korra dago. Bueno, a ber, alegin du. Zaiatuko gara sardezkak initen, eta ez bada guztiz ondo iten, pixka birringailua sartuko jo, bale? Vale. Venga, oso ondo, haure berotukoet, eta ni ogila xigortzen jugu naiz. Vale, hau berotzen nahi zaigu, hemen harto irina botako dut, dana urtu zaigu eta loditzeko. Eta, bueno, adibidez, mundu mailan nunda gehien jolasten dan lekua kirolau? Japonen, nik uste. Japonen, Bai, eta estatu batuetan. Estatu Oso batutan, bai. garrantzitsua da. Bai, Bai. Estatu batutan, baina ez beisbola bezain beste, ez da? Ez dago nola liga profesional bat softballean. Bagoa nola oso txikia, unibertsitatean asko jolasten da, baina gero nola desagertu egiten da estatu batuetan. Osea, que gero ez dago ligaikan eta ja helduak iten dianean desagertu egiten da. Ez bi talde daude lola, baina ez dago nola beisbolan bezala, hainbeste arrakasta, hainbeste... Eta adibidez esan dezuen bezala, Japonen bai dago liga eta bai dago danetiko nola da... Bai, liga garrantzitsuagoa dago. Eta nun gehiago? Latinoamerikan asko, baina zenbait adibidez Kuban, edo Venezuelan, edo, horrelako lekutan, bai. Futbola ez dago lekutan. Futbola ez dago lekutan. Hori da. Futbola dana zapaltzigu, mekatxiz lamar, Eta nungoa da kirola? Nun hasi zan jolasten kirola hau? Ezakit. Ezin dut esan. Ez dakit. Inventao? Ez dakiu. Agian estatu batuetan. Bai, nik uste bai, igual estatu batuetan. Eta zuetako batek ez da kanpoa june atzerrira bai jolastea? Bai, ni 2008an Zelanda berrian egon nintzen 4 hilabete jolasten. Zelanda berrian, eta orduan hane bai nahiko liga potentia da, o nolatan juntzinean? Urruti ezintzen nugun? Ja, bai, oso urrun dago. Eta kite, deitu ziaten, aukera neukalakon jolasteko, eta bueno, ez da, softballa garrantzitsua da, eta bueno, aukera batzan beste lekura joateko, bakarri joan nintzen, orduan... Eta nola dituzi zuen, fitxaje bezala edo ze taldekin, edo nola izan zen historia? Bueno, Espainiako selekzioak urteotean saiatzen dira, jokalariak beste leku batzuetara bidaltzen, zure teknika pixkat gehiago garatzeko, eta gero Espainiako softballa hobetzeko. Claro. Orduan hori aukera eman zidaten, eta oso aukera polita izan zen. Ze ona, eta ze esperientzi Zelanda berria, egia zen, ni hona izan hain urruti ez, baina Australia alden honetan da txintxilik agertu zeiten Zelanda berria, zetek izton paragia omen da, ez da? Bueno, nik usia, baina, bakizu, interneten da, hola, hanen nahi zion. Egondoko paragia dago, ez da? Bai, oso polita da, oso berdea, eta asko gustatzen zidan. Gustatuko zea orduan egunen batean, ose? Gustatuko litzaidake, baina oraingoz ez dakit bueltatuko naizen, ze denboraldi bat behar dezu hori egoteko. Bikote, oso ondo aizate, guain, nahi zuenea bota bata bestia eta bestia bestiai. Venga, botako. Vale, oiden, hartu mingainakin ondo. Eta ingo deuna lehen esan dizuet txurrito batzuk iteko, baina ni uste xamur-xamarra gatu zaigula txurrito egiteko, eta ingo deuna da mangatxo hontan sartu. Aurren igual batian arrautzak joango zan da beste ez dena ondo naztu pixkat, buelta bat eman. Vale. Eta gero, haber nola iten dezuen talde lana, batek heldu eta bestia sartu. Tori. Vale, hau niretzako, hau ere bai, hau listo. Eta bagoaz, ai. Adezu.
Eta Zelanda berrian, asko ikasi zendun, zekarri zendun gure ligara. Hortako bialdu zuzen da. Bueno, asko entrenatu, astean zer asko entrenatzen nuen. Bai. Eta gero, bueno, teknika berriak ez, baina nahia esan kirolonetan asko entrenatu behar da, zure teknika garatzeko. Orduan, egia da handik pixkat hobeagoa bueltatu nintzen. Ez asko hobeagoa, baina, bueno, nabaritzen da pixkat bariozuela. Ondo. Bueno, eta... Amane, zuk bialduko izuen oaitea, jungo zean oaitea, egunen baten? Bialtzen baizu jungo zeak horrega batian, o zer? A ber, bialtze, aukera badin badago, zeba ez. No, Japonea, Ameriketa, igual. Zelanda berria berriro ezia jungo, ez da? Beste numetetik egarri berkoitzu. Bueno, nola da hori? Oso ondo. Vale, guain, ingo deuna da, behitu, hartuko eta hemendikan, horrela xe, eta hau behitu, ingo deuna da, horrela jarri. Ondo, ingo deuna da, zulotxo bat, uste hemen badakatela, hartazilak, oso ondo, vale. Eta hemen, inbiar dituguna da, hola, makiltxuak, vale, hori da, eta horrela xe. Zin animatuko da? Aman. Bai, hola, katumin gainak hola seititu horra darian. Vale, behitu, truko bat emango izute, Airian eaman. Betu ikustezu boro jaiteko, inbiar dena da, airetik eaman eta bea eroitzia. Eta geho, zanpatu. Vale? A ver, kontrol de kalidad. Zue zinparrek ero zinbiar dituzuta, Baiale? Ikustezu ze ondo. Ezin hobe. Vale. Bueno, ingo deuna da, hemen txegeldituko gea fingerrak botatzen, hemen hau gaztau intzaigu, eta gero bueltan inbiar deuna da, gazta sartaiti pasa, guakamole eman, oilaskoare bai prejitu, eta hoiek laberatu, baina lehen da bizikungo gea beste reporte bat ikusten. Ados, bikote? Vale. Zehazkingo digute, oilasko frijitu ogitarteko bat, eta nun, entrepanesen. Ikusiko zuen, Donostin dago eta ogitartekoa, guazen ikustea. Kaixo Joseba, hemen gaude Groseko auzoan, Aitor naiz, eta ezagutuko nautzu Humo pizzatikan, orain dela gutxi egon ginean San Francisco kalean. Gaurkoan aurkeztuko dizuegu entrepanes. Proiektu hau orain dela ia urte bat hasi zala hemen Groseko auzoan, eta dator Humo pizzatikan atzi ginelako bokatak egiten guretzako afaltzeko. Pizza orearekin, betetzen genitun ingrediente desberdinekin. Eta horretik sortu zen ideia hau bokateria bat prestatzea. Irikitzen dugu taberna, asteartetik ostiralea bakarrik arratsaldez, sigitatik 11 arte, eta larunbata eta igandea baita eguardian irikitzen dugu bazkariak emateko. Gaur prestatuko dugu oilasko frijitu bokata. Aurretikan, egin behar deguna da dakagun oilasko iztarra marinatua, irinatik pasa eta frijitu behar dugu. Eta bitartean, ogia txedar gaztakin jarriko dugu gratinadoran berotzen. Guretzat oso importantea da auzoko komertzioak aurrera eramatea eta horregatik lan egiten dugu behaiekin. Bai haragia, barazkiak, helatua, auzoko jendeari erosten diogu. Erabiltzen dugun orea da, Humo pizzan erabiltzen dugun ore berdina pizza egiteko. Orduan egiten duguna da, labean sartu, 30 segundu, justo da atea eta prest dakaugu ogia bokatak egiteko. Beste bokatan batzuk egiten ditugu brioche ogi batekin. Artesano bat egiten digun ogi horrekin. Aukera ezberdin ditugu, dakagu pikatzeko zerbait, lau razio normalean natxoak, patata brabak, humusa edo oliba batzuk alinatuak, eta gero aldatzen ditugu 3 hilabetero karta, eta ditugu 6-7 bokata. Albondiga bokata, legatza albardatua eta salsa tartararekin egindako beste bokata bat, dakagu de pepito de ternera, de vaca vieja, eta baditugu barazki bokata batzuk baita ere. Prest ditugu osaigu guztiak, hasiko geha montatzen. Alde batean,
oiazko iztarra jarriko ditugu, gazta gainean, eta tapa gainean jarriko dugu txunde tomatea. Eta bere gainean, koleslau entxalada. Eta hola dakagu bokata. Prez, mozteko eta zerbitzateko. Bi aukera ditugu, hemen jateko, bai komedoren edo terratzan, edo aukerakagu take away edo etxera eramateko aukera. Prez dakagu gure bokata eta ikusi dezuten nola lan egiten dugun. Así que gehatzen dana da, groseko autzora etortzea, entrepanesea, gure bokata probatzea. Mila esker. Ai, ama, Aitor, oidekoi, ogitartekoa, oiazko prejitu dagin, ez itxura, Zona. Jope, guztu egun eharrengo genula eta lagai guzuia, hola, txintxilika. Ez, oian jaingo dugu, ez da? Bai. Bueno, bezarka da handi bat eta jarraitu horrela, goxatzen eta goxatu arazten. Guri gelditzen zaiguna da hemen, oiazkoa prejitzia, sartaitik pasako ditugu baitare gaztak, eta gauza gutxi gehiago. A ber, zuen lagunduko jasuen montaia egiten? Baitu, Jarri berezue, alde baten, aguakatia. Eta batek aguakatia jartzen jo nian, bestiei pasa, eta jungo zea bestian jartzen, aranpasak, ezurrak enduta daka, Baina, ingoituguna da betu, iten diana da, iriki, horrela, nola sala daka bialdetatik. Itezu peixkitu batin, irikitezu, nazu irikitzen jun, beha pasatzen izunean prestauta aukitzeko, eta gero ja, behin nola irikita daudenian, horrela jartzitugu, bale? Taka, sortzi bat edo 6 sortzi bat, eta listo, bale? Bion kontu hori. Eta nik esan dakua, oiazkoa jarriko ez hartaia. Hemen jarriko. Bale, guazen. Bi sartai jarriko ditu martxan, bat oiazko entzako, eta bestia gaztatxo je pasatzeko. Hau hemen daka bat ian ebai, ez binka bi huelta eman, eta gehiagik lehortzen bada ez ne pixa botako jo. Baina ondo dihua. Itxura erra daka. Abokate guztia jarriko dugu. Bai, bata, bueno, erdila erabili, bale? Gio gaina beste bat prestatuko dugu, danon arten gehiago jateko, bale? Hau da horrengo tandengo, eta oiazko horren ere bai erdila ingo dugu, eta nahiko izangoa, bale? Hau hola, eta oiazko entzako, haundila hartuko Eta esan dakua, behitu hemen, noiz behinka hemen, gazte eman bertza jona da, huelta batzuk, bestela peatzen hastea, eta peatzen bada, kabo. Bale, osondo, itxura erraka. Hau ingo dugu hemen jarri, hau gaztantzako hemen, eta hoi askantzako hemen, topera. Markatu, hoi da, guain hemen gainen jarri, eta bestian ebai aguakatia jarri. Ondo. Vale? Aguakatia mendikan. Biletan aguakatia jartzeko. Horiek. Hoi den. Perfecto. Ezin hori. Hau, listo, hau kanpora. Bueno, eta esan die, kiston giro aparta zuela, bai entrenatzen, bai engradetan, osea, dala kirol bat oso vibra ona daudena, ez da? Bai, egia da. Gaina partidutan de bai animatzeko talare bai bakoitzak, bueno, talde bakoitzak kantak dazkare bai. Kantak? Bai. Hola, bestiak iteguen bezala, Ez hainbeste, baina. Hainbeste ez, Baina kantatu egiten dugu atakatzen dugunean. Hoi da. A ver, kantatu Animatzeko. atakatzen aizatenean. Bai. Porque, claro, bateatzen bakarra dago, normalian. Eta ez, borrokan gelditu barik, osesate zue, zea besten dezue. Bueno, beti OBB taldean, OBB-ko abestiak garatzen ditu. Hoi da. Vale, OBB-ko abestiak. Moldatuak, bai. Vale. Batzuk, bueno, bintzat, batzuk inventatzen ditugu, baina beste batzuk moldatuak. Bai. Una, eta baldezue kantatu bat guetzako hemen pixka, eta ber, atakatzen nahi a ber, nola abesten Zein dezue? kantatu ezakegu. A ver, igual, Orio, Ai, gaztelera. Bai. Bueno, besten bat. Gero da bai, bat irula, ye, Bosei zazpi, Ye. Oriotarrak, Ye. Irabazi, Ye. Vale. Irula. Hori ni banekin, baina zarautzakin. Bueno, bakoitzak moldatzen du. Bai, noski, dudi, Berrira. Ona. Osea, atakatzen da, abesten ibiltzezate, Bai. Areri joa txundituta, geldituko ja orduan, ez da? Bai. Zertan nahi, bestiak ebai hori teue, hori norbaitek kopiatu jozue, hori zuena da. Ez, generala izango da. nik Bai, uste, beste taldeak ere kantatzen dute, baina gu baukagu nola abesti asko. Bai. Beste taldekin konparatuta abesti asko ditu. Bai, azkenean guk ere bai euskeraz, dazkagu asko. Egia da. Gaiakoa ez. Zona ez. Ondo. Karo, zue dazkazue, behaien danak egi euskerakoak, ez da? Ja. Ondo, bueno, eta hau, Nik uste nahikoa dela. pentsatzen dut ez dala zuen ogibidia, ez da?
Zertan dedikatzezate, ose, zuk ze ikasten dezu, zertan dedikatzezate ontatik kanpo. Batxilergoa iten nahi naiz, Vale, zarautzen, vale. eta... Ni informatikaria naiz. Informatikaria zea, Bai, eta informatikako proiektuak diseinatzen ditut. Informatikako proiektuak diseinatu. Bai. Bai, sistemak eta, wifi-a eta horrelako sistemak, zerbitzaileak eta horrelakoak, non jarri behar dien eta nola konektatzen dien diseinatu behar dut. Una. Eta, zu ikasten, eta jolasten, listo. Bai. Eta lanan nuitezu, Iruñan ere. Iruñan ere. Vale. Listo. Ondo, bueno, hemen gazta, badakau martxan, buelta eman berdi jot. Leheno bandekan hemen, goia da txonekin zehatuko naiz. A ber, buelta, emate joten aurrenengoan. Venga, ondo. Sala pixka moitu itzaio, baina, bueno, ateako ditugu eta jarriko dugu gitartekuan. Bueno, hau listo, oiaskoa listo, haue martxan, listo, eta labia, bai? Txak, hauek, listo, askao. Illa arpeila erren naiz. Bale, goaz. Beitu makiltxo hauek atea zexiuna, ze xalagoak indituzun. Zuin dezutan, aziratik bukara nio, Zenekila zukaldatzen, derbente fingers del queso, tu. Ze ona. Guan, eskatuko izu herrian ez daiteko. Ez uste. Ni uste baiet, eskatuko izuela. Zaiatuko gara. Bueno. Urrengo, txapelketan da fingerrak bete eta hi. Maleterua. Bueno, earki. Bueno, eta panorama nola dao. Arrobila baldator, zesango jozu jendia hemendikan animatzeko softbolea jolasten. Zu hemendikan moztu tira pare bat, eta hola jarri, txak, esku garbitu. Vale? Hau, listo. Oso kirol berezia da, oso giro ona daukagu, eta probatzeko ez daukazu kondizio fisiko bat eduki behar. Orduan, probatzeko animatu eta... Noa deitu behar da, nondi pasa behar da jendia animatu nahi dunak? Horioko kanpo foretik pasa, eta horrengo da, prest. Horrengo zate, segunetan, astearte eta ostegunetan, ez da? Bai. Area, dalotzi gara saldu, eta esan, venga, jolastu nahi dut, ez da? Hori da. Ze izan behar da, edade batetik aurrea, zenbat urtetik aurrea da, otxikitxi zertik... Zeindia txikienak, igual Txikienak, 12 urte gara. Jope, oso gaztetikan, ez da? Bai. Ze ona. Vale. Bueno, eta helduena, hori ez da, limitik ez da, ez da? Ez dago. Korrika eta jakin berde zuiten, hori bai, Bai, baina, ikasiko dute. Kasiko, seguru baiet. Bueno, hemen gazta krema botako deu. Ai, ama, haure, zea barroare botako non. Horrea, sandwichean barroa, ai, ama, eharra. Vale, hau, horrela. Iarra murreza, hemen sandwichein deuna, ai, ama. Bueno, niga bartuko temendikan, hemen botatzen juteko. Horrela, gazta jarriko jo, gio aragia jarri berdio, eta gau bestia dama. Vale, bagoaz txerrek itxarraka. Hemen, gaztatxo horrela. Vale, bestiare pixkat ez moronatu zait, baino. Baleko izango ja. Vale, oso ondo. Bueno, hau listo. Inbereto jasku jarri hemen. Eta zuen lagundu mesedez hemen fingertxuak sartzen hola. Tak, dana jarriko ditu gola txintxilika, vale? Vale, hau ere, listo. Mekatxiz bulamar. Earra tosta dakolare gozaltzeko, Ezer botada de. Bueno, hola, itxita ez da iliada izangoan, ose izangoan, baina, bueno, igual lingotena da, horrela utzi, hau kaloria gutxiko platera dakau, eta igual hola utziko, bilak itxi berren, bat gaztana, eta bestia membrilona. Bueno, dana itxiko, bestela bronka batako, beti naeten aitetak, kriston bronka bat atzizkie. Bueno, hau listo, horrela, eta horrela, haure bai. Egia esaten nagozu, ez ditut itxiko, zeratik angio nahi duna platerean eman da itxiko bere sandwicha, ra! Hola inditu, bi sandwichito, bat gaztakin, bestia membrilloakin. Ze dotora izaten jartzen. Hori, sartu eta jan, eta zu beste bat, probatu bakoitza bat. Venga, lasai asko. Aber, zemuzko agatea zaizuen. Baleko agatea aldia. Zeba. Bai? Errak. Oso nago. Bueno, hemen dikan. Mil esker, etortzeatik, mil esker, kirolau
guri erakusteagatik, eta gu hemen jarraituko dugu kosinatzen, eta bakizu ez, bueno, igande bat bai bestia ez hori jo nibiltzen zaten, lehen da bizin nahi nuen igual ikustea, juteko pixka txekin bat ditea, ze hor dute gehiukitze zuen, beti desberdina edo antzekoa? Ez, antzekoa. Bai, normalen 10ak edo 11etan, jolasten. 10ak edo 11etan, bakizu, igande baten juten bazatez, eta ez badude, urrengoan egongo ja, ez alda ala. Bueno, bikote, mila misker etortzeagatik, eta zuei horreoteatik. Aio. Agur.